Kolore arroxa, magenta, ez da existitzen. Bai, entzuten duzuna. Gure begiek kono deitzen diegun zelula espezializatu batzuren bidez detektatzen dituzte koloreak. 200 eta 700 nanometro arteko ugin elektromagnetikoek osatzen duten argi ikusgarria, hain zuzen. 3 kono mota dauzkagu gure begietan. L motakoak, neurri luzeko uginak ikusten dituztenak, M motakoak, neurri ertaineko uginak ikusten dituztenak, eta S motakoak, neurri motzeko uginak ikusten dituztenak. Ez da existitzen arroxa kolorearentzako argi uginik. Gure garunak sortzen du kolore hau. S eta L konoek kolore gorria eta urdinak jasotzen dituztenean sortzen dugu. Gure garunak asmatzen du arroxa. Badirudi kolore honek bere biziko garrantzia izan duela gure arbasoen bizirautean. Oihan berdeetan fruituak topatzeko balio baitzuen, besteak beste. Ziurrenik, inguratzen gaituena ez da sumatzen dugun bezalakoa. Izan ere,